daukagula buru, ez pentsa geratuko garenik mutugu. Ongi etorri kristau, musulman ta judu, eta turistak ere onartzen ditugu, eta turistak ere onartzen ditugu. Laizter hasiko gara txio eta kuku, zuen bihotzak gaur nahi ditugu xamurtu. Ez dugu asko edan eta ez beldurtu, oraindik iguarrakok ez gaitu ikutu, oraindik iguarrakok ez gaitu ikutu. Iaztik urte bete pasatu da tita, eta herriai egon naiz nik aur begira. Galdera bat etorri zait hor memorira, frontoi kaleko obrak bukatu aldira, frontoi kaleko obrak bukatu aldira. Obrak betito hasta, hor mantxo, baina bai pasa dela hainbeste gauzatxo, txistulari batentzat mozu eta patxo. Aurten izan da eta zurine amatxo, aurten izan da eta zurine amatxo. Abuztuak egunak gaur ditu 13, ta iaz ere berdin zen posteko motibu, kontatzen hasi eta bat bi eta hiru. Manun eguna dela denok badakigu, manun eguna dela denok badakigu. Eta koralarenak dirudi gezurra, oraindik ez dakit eta zer den beldurra. Astinduko dituzte zeru eta lurra, amurri hori ematen diote glamurra, amurri hori ematen diote glamurra. Orduñan denak dira ministro ta duke, guztiak dira Marquez de hartuko nuke. Bilbora joaten dira pardon ta silbuple, baina amurriotik pasa behar dute, baina amurriotik pasa behar dute. Joseba ta biguri zaharrak adinez, baina musikan hauek dakite latinez. Viejas glorias dira, bagaude jakinez. Titin atzo egon zentauek zergatik ez, titin atzo egon zentauek zergatik
zergatik ez. Kontatuaz oin Javi Taibanen kasoak, fiziko doktoreak, musiko jasoak, gainera nahiak dira gure iratxoak, pozik egongo dira euren gurasoak, pozik egongo dira euren gurasoak. Laudiotik, barkatu? Laudiotik aritza, erloju orratza, jarraitu ezazue beraren lorratza, baterian da jefe gugara konpartza. Berak ipintzen digu beste oi konpasa, berak markatzen digu beste oi konpasa. Kontzertu batek badu 1000 tesitura, horren beste entzaio batzarta bilkura. Pazientziaz Kristian gugana bildu da, horrexegatik dauka Jesu Kristo itxura, horrexegatik dauka Jesu Kristo itxura. Kontatu ditugu ja hainbat kontu nazi, baina gauza bat nahi dut nik ohartarazi, txaloek badutela nahikoa garrantzi, horrela pasauko dugu denok txatxi-txatxi, hola pasauko dugu denok txatxi-txatxi.
urrun. Ez dakit aritu garen, ganoraz gaur eta txukun. Baina zuentzat gaur baditugu milaka maitasun gutun. Zez dakizue zuen txaloak zenbat eskertzen ditugu. Zuzentzen ibili zaigu txoritxo egalaria, bere buruan daukana melodiaren argia. Gure bihotzetan aspaldidanik egin duena kabia, eta olako txoritxo batek merezi du oparia. Unkigarri alda, ez alda baina nabari, eta nork eman dio gaur oparia txoriari. 85 urte dituen bigurik gure gudari, gure herrian behar ditugu olako argazki ugari.
mi esker guztioi. Aurten azkenengo urtea izango da, hori egiten dugula. 8 urteko etapa bat bete da, eta ikusiko honen ostean zer etortzen den. Eskertu nahi diet guztiei bihotzez, laguntza guztia. Eta orain gure artean erabakiko dugu biza zein izango. Mi esker zuei, bai, hemen egoteagatik dut. Izarren hau txarrepikatuko dugu. Animatzen mazarte kantatzen ezkenen osatia ezaguna dela. Eta esan dagoa, bi esker eta ez da talde.